Vale, bueno, orain zurekin, Carmen. Zu nun jaio zinen, Carmen? Ni Durangon etxien, Aramotzen. Lehen Matadero esana, edo gaur egun bai, Esteban Bilbao lehen sana, da etxien jaio ginen gu, bizek, aizta bizek. Bai, sasoi hartan jente asko jaiotzen zan etzietan, ez da, ez Gure edadekuek gehienak. Bai, bueno, eta kontatu apur bat zure umearue eta gaztarue, hausuen, eskolan, etxien. Bueno, eskolan uste dute 5 urte hasi nintzela, monjetan, hemen Santa Susana. Bueno, ondo zangot, hemen gero San Franciscora beharko nintzen. Umetasune ondo, barriadako umie gara, da oso posik barriadan. Beti lagunek gaur egun eskolako lagunek diez, baina gure denporan egite da, danak barriadako lagunek ginen. Bera bortalien 18 ume usien eundakadu baten. Bai, da gehienak neskak. Uste dute 18-tik 15 neska gaiena. Danak 3 urte gorat bera edade bardinekoek. Orduan gu oso posik bizi zen gara barriadan.